22 urte ondoren, asteburu honetan berriz ospatuko dugu Tolosan Goxua azoka. Gozogilo hauek egiten duten lan guzti honengatik artisau gozogintzaren erdigunea bilakatzen da Tolosa. Lana hemen hasten da, obradore batean, ekoizpena, merkaturatzea izaten da kanporago, eta azokak ematen du aukera lan guzti hori borobiltzeko, ez? Egitaragua argia zain zein egin bertzan, hasi ginenean ze berezi hori eman behar genion edo azokani. Orduan hasi ginean ze pastel egin behar gendun, eta izan gendun aurtengo berezia edo Juanita izango dela. Azoka berezi honi edo promozioari eta komunikazioari garrantzi handia eman diogu, bideo promozional bat atera dugu. Egitaragua dagokiona, goizeko 9:00 gozogile hauek kalera, bere etxeak kaleratuko dira, eta bezetik aurrera han izango dira bere saltokiak. Guztira 14 saltoki izango ditugu. Hoi izango da azokaren alde bat, eta beste aldean, egitaraguaren barne dauden, pixkate edo aspalditik eta urte guzti hauetan lehiaketa bat egingo da. Lehiaketa hori, aurten bai, hijitu besoaren inguruka izango da. Tolosako herritar guztiei irikita dagoen lehiaketa bada. Epaimahaian izango da Jose Mari Gorrotxategi, ezaguna degula, Lurre Rekondo eta Helen Arzak. Eta gazte jendeari edo kinu hori ematen, Imanol Zubelzue bai gurekin izango da. 10:00 11:00 edo parte hartzen dugu oro Triangulo plazan bere gozoa utzi behar du, eta gero epaimahaiak edo aterako du zein izango da lehenengo eta bigarren saria. Tolosako gozogileek edo sukaldeko lan guzti honetan, bertan edo sukaldatuko dugu edo gozotuko dugu aurtengo gozoa Juanita dela. Azkeneko hilabeteko azkeneko larun batea kalera irtetzen den Tolosa kantari gerturatuko da, eta orduan bi ekintza horiek nik uste lotura bat izateko bat egingo dugu. Bueno, este año decidimos hacer la Juanita un poco ligando el origen desde donde viene el pastel, ¿verdad? La Juanita es un poco la derivación del brazo gitano, que luego para presentarlo en pastelería como pastel, pues se recorta un poquito, se decora de otra manera y termina siendo la Juanita. El nombre y el origen, se dice que los caldereros en aquella época cuando pasaban por Tolosa, entonces una de las maneras de cobro era los recortes que se generaban en la pastelería se enrollaban en un papel, creando así, vamos a decir, como un brazo que ellos se lo llevaban. Nosotros hemos cogido como nuestra esa explicación porque lo vemos como muy unido al significado que tienen los caldereros, el carnaval. Y luego lo del nombre de Juanita, deducimos que el toque ese de la evolución y de la chupuntasun y de pasar del brazo a que sea un pastelito y a decorarlo, seguramente sería de alguna mona o de algún antepasado pastelero de casa que le dieron el nombre de la señora o de la Echecoandre.